Iparregoa Fundazioaren eskutik, gaur ekainak 15, birpentsatzen prozesuaren baitan, korapilo berri heltzeko jardunaldiak burutu ditu. Berriozarreko musika eskolan elkartu garen 200 lagunak, eraldaketa prozesua eta aktibazio soziala izan ditugu azterren. Jardunaldiari goizeko 9etan eman diogu hasiera, eta bihar ere bertan elkartuko gara prozesuari segida emanez. Gaurkoan, sujetoaren berrosaketa zaritu gara. Igor Arroyo, Labeko Nafarroako bozeramaleak, Silvia Carrizo, Malen Etxeko kideak, Zitaskun Garzia, Labeko zeharlerro politiketako idazkariak, prekaritatea eta langabeziaren kapitalismoari aurre egiteko sindikalismoaz aritu dira. Era berean, Bea Martxueta, Labeko politika sozialeko idazkariak, Adolfo Araiz, EH Bilduko legebiltzarkidea Iruñean, eta Cesar Martínez, EHUko irakaslea, eta Zumalabe Fundazioko kideak, Euskal Herrian, prozesu eratzaile eta eraldatzailerako subjektuaren eraikuntzaz mintzatu dira.